eskerrik asko danoi, eta azten gara bai. Egun on berriro, ekaina amaitzear dugu eta horren bestez aurtengo Karmengo jaiak gero eta gertuago ditu. Horregaitik gaur, jaien irudia izango dena aurkeztuko dizuegu, Paula Martinek eginda. Paula gazte artista zornotzarra da eta hemen dugu gaur gurekin, beraz, berak azalduko dizkizue, ni baino beto, kartelaren zehetasunak edota ze transmititu nahi izan daben bere marrazkien bitartez. Kartela zaratago, baina nik jaiez ere hitz egin nahi dotzuet. Zornotzarron jai kuttunenak baitira Karmenak. Karmengo jaiak topaketarako eta elkarrekin eta elkartasunean gozatzeko jaiak dira. Herri bezala garena islatzen duten jaiak dira, festa alaiak, irekiak eta nitzak. Baina bereziki guztientzat pentsatu eta diseinatutako jaiak dira. Haur, gazte zein helduentzat. Horri lotuta, badakizu urtero berrikontzateko guzela, aurten urrats bat gehiago eman nahi izan dugu inklusioaren bidean. Lehen aldiz, udalak zentzumen sentsibilitatea edo desgaitasuna duten pertsonen eskura jarriko ditu zarata murrizteko kaskoak. Hemen ikusten duzu esenak. Tresna erraza, baina oso eraginkorra da, inor une garrantzituetatik kanpo gera ez daiten. Kasu honetan, ondoren Soniak, gizartekintzako zinegotzeak, emango dizuen neurri honen berri. Baina, azpimarratu nahi nuke, neurri hau gelditzeko hartutako neurri bat dela. Hau da, jarraipena izango duela datozen urtietan be. Jai irisgarri, inklusibo eta zaindu batzuen aldeko apustua egiten dugulako. Eskerrik asko guztioi eta orain bai, lehenbizi Paulari emango dio hitza, kartelaz hitz egin dezan eta ondoren Soniak jarraituko du. Kaskoen inguruko ekimenaren zehetasunak azalduz. Nire aldetik besterik ez eta gora Karmengo jai. Eskerrik asko zui partziarren. Ongi etorri Paula. Zulegitak argiote. Egun onda noi, lehen da bizi eskerrik asko jai batzordari nigaz kontaterren aurtengo kartela egiteko. Urduri eta posi jasonagoen proposamena eta pixkat urduri jarraitze dut. Eskertzen da herriko sortzaileen lana kontuan hartzea eta gustu bat izan da jaietako kartela egitea. Jai batzordeak Nafarroa Zentroarekin kolaboratzea proposatu osten eta asko postu nintzen hau entzutez. Zornotzar gisa arro sentitzea egiten dozten gauzetako bat Nafarroa Zentroa bera da. Bertan egiten horien lana eta bertako elkarte eta erabiltzaileak. Hasieratik nahi izan nuen gorputz ez normatiboak erdigunean jarri. Uste dut garrantzitsua dela. Gainera, jaiak ez lirateke jai izango horiek osatzen eta laitzen dituzten pertsonarik gabe. Bi arrazoi horiengatik nire jaietako irudiaren proposamena herritarrek osatzen dute. Herritarrek eta ospakizunak. Besterik gabe eta amaitzeko jaiak danontzako direla eta izan behar direla azpimarratu nahiko nuke. Izan ditzago guztiontzako jai divertigarren hitz eta irisgarriak. Eskerrik asko. Bueno, aurre zainoak azaldu duen bezala aurten urrats garrantzitu bat emango dugu Karmengo jaia, jai inklusiboagoak izan daitezan eta zarata murrizten duten kaskoak jarriko dugu zentzumen, sentsibilitatea, autismoa, desgaitasuna daben pertsonen eskura. Hauek izango die txikitxoagoak eta handitxoagoak. Kasko horiek ekitaldi desberdinetan giro zarata arintzeko aukera ematen dute. Hala nola, kontzertuetan, su artifizialetan edo danborradetan. Pertsona batzuentzat bereziki gogorrak izan daitezkelako. Helburua guztiok jaiez lasaitasunez, gozatu ahal izatea, zaratatik une jakin batzuetatik aldendu edo uko egin behar izan barik. Guztira, 100 kasko jarriko ditugu aurten herritarren eskura, bi tamaina desberdinetan. Aurrentzat, esan dudan moduen hau, eta helduentzat. Hau. Berrerabilgarriak eta erosoak izango dira. Eta soinua 27 dezibelioetan murrizten dabe. Kaskoak ustailaren batetik aurrera egongo dira eskuragarri zelai eta zentroan, astelehenetik barikura 9:30 8:30 9:30 arte. Ekimen honek irtenbide praktiko bat emateaz gain, kontzientzia sortzea ere bilatzen du. Zentzumen aniztasunari eta jai
inguruneak egokitzeko beharrei buruzko kontzientzia alegia. Jai inklusiboak ez direlako helburu bat guztion artean eraikitzen ari garen errealitatea dira. Eskerrik asko. Ipiniko ditut. Eta notetan da, Resumien. Que tenemos público infantil, eso. No cuesta probar. Uste dut zabaldu egiten diezala, egokitzeko. Ni apurtxu betorpea naiz, baina alda. Baina, cabezona también soy, eta alda, Alba. Así que...